2001an sortzen da, eta Juan Luis Ercilla, ezekoa izan da, eta ez dakizar aurretik, eta ez dakizar, nigana jo zuen. Zena ikusten duzu hau, eta ez dakizar, sartzea erabaki, eta ardutik lehenengo Durangon, aritu nintzen, aita ginarra hiltzan 2002an, da hortik liberago eta ez dakizar, eta Durangon nazi nintzen lehenengo Aralarren. Eta handik urte batzutera Bilbon nengoen ez, baina Bilbon nengo duzin Aralarren ere ez den bezala, oso alderdi txikisa, oso anitza, aitxatama askoko jentia, eta han eta hemen beti iskanbilaren bat edo beste. Hau badoa, hau badator. Eta lakoak izan ditugu gauza batean txik edo beste txik, asko. Eta gero azkenian ere, naiz eta hasieratik argi izan eta idatzitxea izan, gure helburu ez dela alderdi bat sortu betiko, baizik eta noizbait eskerra abertzale guztiaren elkartzea eta ez dakit bat, balakon baten Amaikan-etak eta bere arma ustea erabaki zuenean eta ez dakit badien, esaten dugu, bestalde batetik esan behar da baita ere, Aralar norri batetan inarra galtzetan izela, eta hori aitortu behar da. Eta, erabaki ginduen baita ere, Amaiur sortu zen, eta gero EH Bildu. Lehenengo, hor Amaikan udal hauteskundeak egon ziren apilean ere maiezia, hor Aralar moduen orkesten da, baina azaroan edo orokorretan, Madrileko hauteskundeetan, Amaiur modura agertzen gara. Eta 80an Amaiur izena, EH Bildu zegoen ez alde batetik, EH Bildu erabakitzen da guzartzerakoa. Eta hor Eta handik gutxi da, mazaz pixan uste do, erabakik genduen, Berriro, Aralarek Durango indarro handia izan. Eta baita ere jente asko, zan da, ez, zebek, inguru hor bat zegoen, jente bat, PNV eta nolabait, eta edo ez eskerren, ofizial hortatik, beti egon da.